Hau da Amalur, Biartek egindako lehen Kamisebaia. Eta orduan Amalurrek eguzki sortu zuen. Idazlea ni naiz, Isabel Meyer, eta ilustratzailea Simon, Odei Hernando. Kamisebaia kontatzeko kutxa Butaia deitzen da. Butaia egiteko planoa bidaliko dizugu. Ilustrazioaren atzetik dago testua. Eta hemen, gibelean, testua ikusten duzu eta horrela, zuk kontatuko diezu beste historioa. Gure web horrian aurkituko duzu erosteko, bai airu txikian edo alauan. Biarte.eus. Eta alabazan, adez bazan, sardadileak alabazan, eta atera dilean, herriko plazan.